Kaixo nien jaun naiz eta gaur zer azaltzen duen Adur eta Izar. 7 aleetan erakutsiko dizuet. Liburu euskeraz da, liburuaren idazlea Aritza Bergara da eta argitaletxea Samurrai Txiki. Liburuak bi pertsona dauzka, Adur eta Izar. Adur eta Izar umeak dira. Adur mutila da, ile motxekoa eta marroiekoa. Izar neska da, ile luzekoa eta gorrikoa. Nik biak oso gustuko ditut, baina batez ere Adur bihurriagoa delako. Euskal Herriko 7 herrialdeetan zehar egiten duten bidaia bat da. Adur eta Izar pertsonaiak leku ezberdinak bisitatzen dituzte, abentura jolas asko pasatzen dituzte, itsasoan zehar eta Euskal Herriko paisaiak ezagutuz. Liburuaren azala eta kontrazala gogora dira, kartoizkoak. Liburuaren ilustrazioak benetazko argazkiak dira, marrazkekin osatuta. Letra mota handiz dago idatzita, umeek ondo ulertzeko. Eta liburuaren tamaina pixka bat handia da, ez da oso komoda. Narrazioak oso ondo azaltzen du nondik pasatzen diren eta zer pasatzen den. Liburuaren hiztegi mota euskeraz dago idatzita, eta elkarrizketak bi pertsonaien artean dira. Liburuaren esamoldeak 3. pertsonan dira, hau da, norbetek kontatzen duela baina ez dakigu zenek. Neri gehien gustatu zaidana interesgarria izan dela, eta gutxien gustatu zaidana liburuaren tamaina. Nik gomendatzen dizuet liburuak Euskal Herriko leku diferenteak erakusten dituelako.